Bigarren gai bat, eta guri dagokiuna, zatik asko galdetzen dute, eta bueno, eta oposizioan zemuz aizate, zein behar dezue, berdin parlamentuan edo politika orokorrean, garbi euki behar deuna da, bestea beste, zaindu behar deula orain arte eraikitakoa, eta lehen bailen, gobernu honetan sozialistak egon arren peperen babesarekin, zati presupuestoak behaiekin atako dituzte, ez dute gure beharrik, hori hitzartuta daukate, lehen bailen ertetzeko krisi honetatikan, guk ere lokartuta egon beharren martxan jarri behar gea, erten egin behar dugu, pausoak eman behar ditugu, politikak hala eskatzen dulako, politikak eta herrigintzak erabakiak hartzea eskatzen dulako. Nere buleatik izango euriarena. Bueno, erabakiak hartzea zesan nahi du, ekimena euki behar dela, da ekimenak euki behar ditugu, eta ez ekonomia arloan bakarrik, baita ere kulturari begira, euskerari begira, politika propioak euki behar ditugu, ekimenak euki behar ditugu, zaindu egin behar dugu orain arte eraikitakoa, hauek ez dutelako zainduko, inor pentsatzea aldu, siniste aldu, alderdi sozialistarentzat, edo lehendakariarentzat, Lopezentzat, edo eozin Sailbururentzat, euskera inoiz izan dela behaien benetazko hizkuntza. Izan alda inoiz, bai, formalki esaten dute, bizkuntz, hay dos idiomas oficiales, hay que salvaguardar los dos idiomas. Además de oficiales, el euskera es lengua propia de los vascos. Lengua propia. ¿Alguna vez ha sido lengua propia el euskera para los dirigentes socialistas? ¿Alguna vez? Ba hori ere zaindu inbehar deu. Ofizialtasunaz aparte, euskera zaindu. Euskera zaindu. Gure hezkuntza sistema zaindu. Krisitikan lehenbaien erten, pausoak emanez. Kukildu gabe, lotxatu gabe. Zatiken etorkizuna ez da hauteskundetan bakarrik neurtzen. Horretan ere neurtzen da. Alderdi baten edo fitxa baten o sigla baten osasun egoera neurtzen da. Baina hemen ibilbide nagusi hori Eusko Alderdi Jeltzaleak markatu du. Azkeneko urtetan eta etorkizunean ere hala egin behar dugu. Hori esan da, atertu du berriro ere. Etorkizunari begira, ez gea geoiniko gehingo du bere jarduna. Hemen gu ez gea igerleak. Datosten hilabetetan segertatuko dan, da urrungoan, hemen garbi euki behar dana da, gauza bat. PSOEk eta PPek ez dutela egin pakto hau 6 hilabetetarako. Egin zutela eta egin dutela eta mantenduko dutela, abertzaletasuna makurtu bitarteaino. Hoiek etorri dira gobernua egitea, gu makurtzeko. Ba horren aurrean, tente, lotxari gabe, demokratikoki, botos boto, pausos pauso, jarri behar ditugu hauek betokian. Eta horretarako dauzkagu udal eta foru aldundirako hauteskundek. Hori izan daiteke, alderdi baten osasuna neurtzeko beste erreferentzi bat. Eta bitartean lana egin. Da gukin behar dituguna da gure enpresa gizonak, emakumeek, langileek, lagundu, bizkortu, lehen bailen krisi honetatik ertetzeko, atea ingo gea, inor baino lehenago, atea ingo gehalako, herri hontan badagoelako kemen bat, badalako indarra, badaudelako ideak, nahi zeta jaurlaritzan hauek egon. Horretzaz aparte, eta helburuak elkarbizitza antolatu, pakea behar dugu, etari esan beharrekoak esan da daude, esan daitezke gauz gehiago ere, baina bere tokien jarri behar ditugu, herri honen etorkizuna ezin daiteke egon, baldintzatuta, etaren erabakietan. Etak erabakiko du, erabaki behar duna. Behatek ikusiko duten, noiz hartu behar duten erabakia. Baina beldurra daukate, eta beldur da. Naiz eta agerian atentaduak izan, komunikaduak, beldurra da, erabakiak hartzeko garaian, erabakiak hartu behar dien garaian, erakunde batek, beharrainako valentia, burua eta inteligentzia eta erabakia ez zeukitzea, erabakitzeko gaitasuna ez zeukitzea. Danak beldur dira,
ez dute jetxi nahi persiana. Ardura dalako, 50 urte pasata gero, itxin behar da, historiaren aurrean, zure munduaren aurrean, eduki behar duzu burua, indarra, herriari begiratu begietara, eta egindako ibilbide horren balantzea egin, eta hartu beharreko erabakia hartu. Nahiago dute danak kartzelan bukatu, beste batek eduki dezala ardura hori, eta ez gaur egun daudenak. Behaiena da ardura, ez dezatela transferitu ardura hori gure gana, herritarren gana, edo Eusko Alderdi Jeltzalearen gana. Behaiena da ardura, ez beste inorena.